Kaixo, bigarren bideo honetan jarraituko dugu funtzioen ezaugarriak aztertzen. Lehenengo grafikoan parabola hau daukagu, eta bebai adierazita dago funtzio analitikoaren bitartez, x karratu, ken bost x gehi 6. Definizio eremua izango litzateke zein x-entzako definituta dagoan. Badakigu parabola guztiek direla funtzio polinomikoak. Orduan, funtzio polinomiko baten definizio eremua izango litzateke erreal guztiak. Beraz, definizio eremua, erreal guztiak. Urrengoa. Ibiltartea. Eta ibiltartea izango litzateke zein irentzako existitzen dan. Orduen, i negatiboentzako ez da existitzen puntu honetara arte. Eta hori puntua, gutxi gora bera, esan aldugu dala -0,0 ez da? Baina zelan kalkulatzen dugu hori zehaztasun osoz. Grafiko, ez badozku emoten funtzio analitikoa, esango geunke -0,3 edo hortik gutxi gora bera. Emoten dozkunez funtzio analitikoa, nik atera dut beste modu batera, behar bada, hemen galtzen gara purbet, ez dugulako oraindik emon parabola. Hau da parabola bat, eta parabolaren erpina ateratzeko, eta erpina puntu hau da, parabolaren punturik garrantzitsuena, parabolaren erpinerako daukagu formula hau. Bere ekiza, bere absisa, kokatuta dago -b zati bian. Non b eta an dira funtzio polinomikoaren koefizienteak. Orduan, ordezkatzen badugu bost zati bi, 2,5. Zer esan nahi dau? Bere erpina dagola x 2,5ean. Eta zelan kalkulatzen dugu orain bere ia, bere ordenatua? Funtzioan ordezkatuz. X dagoan lekuan ordezkatzen dugu 2,5, beraz daukagu funtzioa x 2,5 denean, dala 2,5 karratu, ken bost bider 2,5 gehi 6. Beraz, -0,25. Beraz, esan daikegu, erpina kokatuta dagoala 2,5 -0,25 puntuan. Hori jakinta, azten gara beste ezaugarriak adierazten. Badinotzuet, funtzio analitikoa ez badaukagu, gutxi gora bera ateratzen dugu. Orduan, ibiltartea izango litzateke. Non azten da? Ibiltartea izango litzateke -0,5etik, eta puntu horretan bai existitzen da grafikoa, plus infinitor arte. Eta infinitoa kakoarekin. Asintota vertikala ez dago. Asintota horizontala ez dago. Gorakortasun tarteak, parabolak simetrikoak dira bere ardatzarekiko, ez da? Hemen daukagu euren ardatza, orduen, eskumako adarra gorakorra izango litzateke, beraz, 2,5 puntutik, plus infinitor arte. Badakizue, zenbaki amartarra adierazten denean, tartearen bi balioen artean ipintzen dugula punto eta koma. Eta berakorra, izango litzateke, minus infinitotik, 2,5 arte. Maximo erlatiborik ez deko. Minimo erlatiboa, erpina, hain zuzen, orduen, 2,5 minus 0,5. Minimo erlatiboa parabolaren erpina da. Jarraitasun tartea, funtzioa jarraia da. Ez deko inongo etenunerik. X-ekiko ebakitze puntuak. Horretarako kalkulatu behar dugu, ea funtzioak ze puntuetan, funtzioaren zein puntuetan, ibalio dau 0. Ze hori da azken baten x ardatzarekin ebakitze puntua. Zein puntuetan, i balio dau 0. Horretarako, i berdin 0, eta funtzioa berdintzen dugu 0gaz, beraz. Ekuazioa ebatzi egiten dugu, bigarren mailako ekuazioa, eta lortzen dugu bi balio, 3 eta 2. Orduen, horrek dira parabola eta x ardatzaren ebakitze puntuak. Hori idatzi egiten dugu, x-ekiko ebakitze puntuak, izango lirateke, 2, 0 eta 3, 0. Irekin ebakitze puntua, kasu honetan ikusten da, mugitu jata parkatu, izango litzateke 0, 6. 0, 6. Bebai atera aldugu funtziotik, ordezkatzen badugu x dagoan lekuan 0, orduen f0 izango litzateke 0 karratu, ken bost bider 0, gehi 6. Beraz, 6. Atera aldugu funtzio analitikotik, zein grafikotik. Simetria, printzipioz ez da ez bakoitia, ez bikoitia. Parabola guztiek
guztiak dira simetrikoak, bere ardatzarekiko. Bai, ardatza pasatzen da erpinatik, baina bikoitia eta bakoitia ez da. Bai? Eta azkenengo puntua, periodikoa ez da. Vale, hemen itzi dut jarraitasuna, bai? Jarraia bada, bai? Parabola guztiak jarraiak dira puntu guztietan. Eta badagoia. Bueno, bigarren grafikoa beste parabola bat da, hau bizkorra baterako jakuia. Venga, definizio eremua, parabola guztiena da erreal guztiak, bai? Funtzio polinomikoa da, bigarren mailako funtzio polinomikoa erreal guztiak. Ibiltartea, kasu honetan, izango litzateke minus infinitotik, eta norarte, laur arte. Asintota vertikalak ez deko, asintota horizontalak ez da, gorakorra da minus infinitotik 0 arte, bai? Gogoratu, definitu behar dugula, x-a, bai? Eta berakortasun tartea, izango litzateke 0tik plus infinitor arte. Vale, maksimo erlatibo badeko, bere erpina kasu honetan da 0 lau puntua, bai? Dauko maksimo erlatibo bat, eta minimorik ez. Vale, jarraitasun tartea, dana da jarraia da, x-ekiko ebakitze puntuak, kasu honetan biztan dago, bai? Izango litzateke minus bi 0 eta bi 0. Vale, hemen gauzatzu bat aipatu behar dut. Honek dira puntuak, vale? Eta orduan puntuak adierazten dugu kakoekin koordenatuak direlako. Ipintzen dut koma bat euren artean. Ez dut ipintzen u. Bai, u bilduraren ikurra da eta bakarrik tarteak lotzen dauz, bai? Beraz hemen ez dugu ipintzen. Irekiko ebakitze puntua izango litzateke, bueno, da 0 lau puntua. Simetria, bai, kasu honetan bikoitia, bai, bikoitia i ardatzarekiko. Vale. Kasu honetan parabolaren simetria ardatza koinziditzen dau i ardatzarekin. Eta periodikotasuna ez da, periodikoa ez da. Hemen aipatu nahi dutzen bebai, x-ekiko ebakitze puntuak bebai lortu daikeguzala funtzio analitikotik. Bai? Orduen, x-ekiko ebakitze puntua ateratzeko, x-ardatzarekin, x-ardatzan dakigu i balio dagoela 0. Orduen, egiten duguna da ordezkatu, eta orduan daukagu 0 berdin minus x karratu gehi lau. Eta metik ateratzen dira bi balio, x plus minus bi. Bai? Direla, honek bi puntuak. Eta i ardatza, i ardatzaren puntu guztietan x-a balio dau 0. Bai, beraz, kalkulatu nahi badugu ze puntutan ebakitzen dauan parabola i ardatzarekin, ordezkatzen dugu x0. Orduan, izango litzateke, gx-ena edo g0-rena, izango litzateke 0 minus 0 karratu, gehi lau, beraz, lau. Bai, g0-rena, lau da, beraz, puntua 0 lau. Funtzio polinomikoarekin jarraitzen dugu, hirugarren mailako funtzio polinomikoa. Definizio eremua, izango litzateke, erreal guztiak, bai? Ibiltartea, baita, erreal guztiak, bai? Ze funtzio jarraitzen dau, bai? Gorantza, berantza, asintotarik ez deko, ez vertikalik, ez horizontalik, gorakortasun tartea, bale. Hemen grafikoa bakarrik emoten badeuzku, bai? Esango geunke, gorakorra dala maksimo honetara arte. Maksimo hori gutxi gora bera, esango geunke, dagola, ez dakit, 0,25ean, edo horrela, gutxi gora bera, baina besterik ezin dugu esan. Eta minimoa dagola, ematen du 3an, bai? Baina badirudi apurbet desplazatuta dagoala. Hori grafikotik. Zer gertatzen da? Funtzio polinomikoa ematen dozkuela. Alanda guztiz ere, momentuz, laugarren mailan, ez dekogu mailarik ateratzeko zeintzuk diren maksimo eta minimoak punto zehatzak. Ze horretarako behar doguz deribatuak. Orduan, nik hemen idatzi dut, batxillerroko norbaitek ikusten badau, kontutan izateko. Baina bestela guk esango geunke gutxi gora bera zein balioak diren grafikotik abiatuta. Deribatuak egiten badakiguz, egiten dugu funtzioaren deribatua, izango litzateke 3x karratu, gen 10x gehi bi, hau badinotzuet, batxillerren, bestela, kasurik ez. Eta orduen, deribatua,
berdinduko geunke 0gaz, eta hortik ateratzen dugu zeintzuk dira maksimoak eta minimoak. Beraz, maksimoa ematen da x 0,21 denean, hau balioa, bai, da 0,21, eta minimoa ematen da 3,12an, bai, hori da 3,12. Bestela, gutxi gora bera ematen dugu balioa. Bueno, xen balioak lortuta, orain bai, hartzen dugu funtzioa, eta ordezkatu egiten dugu x dagoen lekuan 0,21, eta orduen lortzen duguna, da iren balioa. 8,21, hori da maksimoaren ordenatua, maksimoaren ia. Beraz, maksimoa hau dago 0,21, 8,21. Eta minimoa dago 3,12, eta ordezkatzen dugu balio hori funtzioan, moten dago minus lau,02. Vale? Bueno, horrekin ja, badako datuak guztia betetzeko. Vale, orduan, gorakortasun tartea, izango litzateke. Minus infinitotik gogoratu x adirazi behar dugula, gorakortasun eta berakortasun tarteak. Orduan, minus infinito 0,21 arte, eta berriro hasten da 3,12, eta amaitzen dau plus infinitoan. Vale. Berakortasun tartea, 0,21etik 3,12 arte. Maksimo erlatiboa, 0,21, eta hori balio ordezkatu dugu funtzio analitikoan, 8,21. Minimoa, 3,12, ordezkatu dugu funtzioan, eta ordenatua minus lau,02. Jarraitasun tarteak jarraia da, ez dekoeten unerik, x-ekiko ebakitze puntuak. Vale, hori, grafiko honetan ikusten dira, bai, hau honek dira puntuak, baina bestela, egin beharko duguna da funtzio analitikoa hartu, x beriru, ken bost x, gehi 2x gehi 8, eta berdindu 0gaz. Zergaiti berdindu 0gaz? Kalkulatzen ari garilako x ardatza, eta x ardatzean i balio dau 0, beraz, berdintzen dugu 0gaz. Eta hortik ateratzen dugu 3 balio. Bale, orduen, izango litzateke. X-ekiko ebakitze puntuak daukagu minus bat 0, daukagu bi 0, eta daukagu lau 0. Kasu honetan, zehatzak direnez, ikusten dugu grafikotik bestela, ebatzi beharko geunke, Ruffiniren bitartez, ekuazio hori. Vale, irekiko ebakitze puntuak, vale, pues hemen ordezkatu behar dugu funtzioan, atzen, funtzio honetan, x0 denean. Bai, beraz dinogu, h0-rena izango litzateke. Hemen ordezkatzen ari gara. 0 ber iru, ken bost bider 0, 0, gehi bi bider 0, 0, gehi sortzi, beraz, sortzi. Puntu hori, goian dagoana, izango litzateke 0, sortzi, irekiko ebakitze puntua. Ez da simetrikoa eta ez da periodikoa. Bueno, horrengo funtzioa, funtzio polinomikoa, 3. mailakoa. Bale, hasten gara. Definizio eremua izango litzateke erreal guztiak. Funtzio polinomiko baten definizio eremua erreal guztiak. Ibiltartea, kasu honetan, bebai, erreal guztiak. Asintota vertikala, ez deko, asintota horizontala, ez deko, gorakortasun tarteak, gorakortasun tartea zehaztasun osoz ateratzeko, behar bada edozein orokorrean funtzio polinomiko baten gorakortasun eta berakortasun tarteak ateratzeko deribatuen bitartez egin beharko ziren, eta hori bat zigerran ikusiko duzue. Funtzio polinomiko honetan, ikusten da gorakorra dala onarte, tontor honetara arte, maksimo honetara arte, eta hori dagoela minus bat koma bostean. Eta gero, berakorra da, hurrengo tartean, minimo honetara arte. Beraz, hartu aldugu grafikotik datuak. Orduen, gorakorra da, minus infinitotik minus bat koma bostera arte, eta berriro, hasten da gorakorra izaten, x bi denean, bitik plus infinitora. Berakorra, izango litzateke, minus bat koma bostetik bira arte. Gogoratu, gorakortasun eta berakortasun tarteak beti x-en adierazten dugu zala. Maksimo erlatiboa, badakigu x-a dala minus bat koma bost, baina i zein da? Orduan, zehaztasun oso emoteko, kasu honetan funtzio analitikoa daukagunez, ordezkatu egiten dugu minus bat koma bost funtzioan. Orduen,
minus bat koma bost beriru, ken minus bat koma bost karratu, ordezkatu egiten dugu. Bai? Eta lortzen dugun balioa da 18,375. Beraz, maksimoa emoten da minus bat koma bost, 18,325. Hori izango litzateke maksimoa. Hemen idazten dugu. Iepi, mugidu eta... Opa. Listo. Jesus, aiparkatu, A ber. Ez dakiz agaiti mugitzen ari eta... Parkatu. A ber, ja. Maksimo orduen, ondo duan. Minus bat koma bost, 18,375. Minimoa, errezago, 2, 0. Hau da, minimo relatiboa. Jarraitasuna, jarraia da, ez dekoeten unerik, x-ekiko ebakitze puntuak. Vale, hemen egin beharko geunkena, da, hartu funtzio polinomiko eta berdin du 0a, zergaitik, kalkulatzen ari garelako, i noiz egiten dan 0. Beraz, izan beharko zan 0, berdin, x beriru, ken x karratu, ken sortzi x, gehi 12. Hori funtzio analitikotik. Grafikotik, errezago ze ikusten dugu. Hau da, punto bat eta hau bestea. Beraz, x-ekiko ebakitze puntua, edo ebatzi egiten dugu rufiniren bitartez, edo grafikotik izango zan minus iru 0 eta bi 0 puntua. Irekiko ebakitze puntua, gauza bera. Egin beharko geunkena, egin behar duguna da ordezkatu funtzioan x berdin 0. Bai? Orduan, x berdin 0, izango litzateke 0 beriru, ken 0 karratu, ken sortzi x gehi 12. Bai? Beraz, ikusten dugu hau, hor dala 12. Beraz, 0, 12. Ez da simetrikoa eta ez da periodikoa. Urrengoa. Urrengoan daukagu definizio eremua dala. Minus infinitotik onarte, minus laur arte, eta lauan ez dago definituta, hemen utxune bat agertzen dalako. Beraz, kakoagaz. Eta gero, azten da berriro, minus irun, baina kasu honetan, minus irun bai dago definituta, minus irutik plus infinitora. Ibiltartea, izango litzateke, proiektatu egiten dugu i ardatzean, eta izango litzateke minus infinitotik, eta hemen badirudi gelditzen dala, baina, puntu horretarako definituta dago, i horretarako existitzen da funtzioa, eta gero amaitzen da bian. Beraz, minus infinitotik, bia ez, iru. Irua da. Iru da. Asintotarik ez deko, gorakortasun tartea. Izango litzateke, minus infinitotik minus laur arte, gero jarraitzen dau, minus irutik 0 arte, hori da. Eta bildura ikurrarekin, bitarteak bildura gazlotzen dugu. Berakortasun tarteak, gogoratu, definitu behar dugula x-en, 0tik plus infinitor arte, x-en balioak, beti x-en balioak. Maksimo erlatiboa, izango litzateke 0, bi puntua, minimorik ez deko, minimo relatiborik ez deko, eta jarraitasuna, jarraia da bere puntu guztietan, baina hor dago tarte bat ez dela existitzen, beraz ez dago etenunenik ezagutzen dugu zan etenuneak. X-ekiko ebakitze puntuak, izango litzateke, minus bat 0, i ardatzarekiko ebakitze puntua 0, iru. Ez da simetrikoa eta ez da periodikoa. Urrengoa, definizio eremua. Izango litzateke, erreal guztiak. Hemen zalantzauki aldugu puntu honetan. Baina, pentsetan badugu, zenba balioa dagoen funtzioa, x bidenean, x bidenean existitzen da, izango da minus bat. Dago jauzi finito bat, baina, izatez funtzioa existitzen da x guztientzako. Beraz, definizio eremua, R. Ibiltartea,
izango litzateke, hasiko ginateke minus infinitotik, eta birarte, eta orduen hemen bitik irura ez dago ezer, hemen ez dago grafikorik. Orduen minus infinitotik bira, bil, eta gero, zuzen hau proiektatu egiten badugu i ardatzean, proiektatzen da puntu batean. Beraz, giltzekin, iru. Asintotarik ez dago. Gorakortasun tartea, beti x-en definitu behar dugu. Minus infinitotik minus laur arte. Eta berakortasun tarteak minus lautik bir arte. Eta beste zatia, izango litzateke konstantea. Bai adierazi aldugu, konstantea dala bitik plus infinitora. Maximo erlatiboa, badaukagu bat, minus lau bi puntuan, men maximo bat daukagu, minimo erlatiborik ez daukagu, gero jarraitasuna dalata, daukagu jauzi finito bat, beraz ez da jarraia x bi denean, daukagulako jauzi finito bat. X-ekiko ebakitze puntoak, bi dira, minus bost 0, eta 0, parkatu. Eta 0, 0, bi puntu dira. Hauze eta hauze. Eta i ardatzarekiko ebakitze puntoa, 0, 0. Ez da simetrikoa eta ez da periodikoa.